Y para algunos gonguetos y las tochas de canal era un gueto vídeo honetara eta kasu honetan partidatxo bat jarriko dizuet hemen ikusten zuen nabatu gure itxasontzarekin eta ea zeratatzen beraz aurrera goaz. Egia da beste nean zuzeneko hori igo egin duela ia 2 ordukoa eta hor frogatu genuen nagato zuzeneko hori amaitzeko moduan eta jolasteko dugu soilik nagatorekin parteatxo bat, ez dakit bideoa oso luze izango naiz saiatuko gara hobeki jokatzen ohikoa den modu.戦闘開始。我々はアドミラリティコードに従うだけだ。自動航行モードに行こう。Tiko leskongoren ahotsarekin naiz eta nabatora. Eta gorazatuen azken tierra izango litzateke Yamato egia da egunean banan ziruz batean probatzeko aukera izan duela. Eta nahiko potentea da, nahiz eta denbora asko ez ibai su potentzia handi dauka, baina Liberian oso dela ezin da. 観測機発艦。 Radio. Voy a burlar de esa tema. También los de aquí presentes son bedtime. Ya de eso lo extendemos, ¿no? 敵艦を捕捉。 Esan moduan joko honetan balio du gehiago zenbat mena egiten duzu, zenbat itxasontzi urperatzen duzun baina.観測機起動中だ。自動航行モードオフライン。手動航行に戻す。 Acho que
Agian jartzen bazara ezin ditut ikusi. Osea, portu, no? Alik eta portu bera. 前方に魚雷確認。クラインフィールドを展開。艦艇部に被弾。急激に浸水しているようだ。小賢しい。 Da su arrivati. 大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。 Pero aguantarse el tiempo. 左舷から魚雷が接近。Tortura. Bueno, no partéis de verdad a hincharte, ¿no? Ahora nire zaila dut, ondo mertu zer para begiratu eta nagoztuko dut. Esaten hori ikusten dugu portua eta trenak eta grubak mugitzen. Jartzen duzu esaiko zure, izan daiteke ezkerraldea eta eskualdea. Eta mugitu izango ikusten gauzan eta... Bueno, lagun, hau izan da dena, espero gustatu izan zaizuela mini bideo hau eta horrengo